hitzak eta musikaren oihartzuna maite dugu bidaiatzea da gure txoko kutxuna atsegin dugu denon artean marraztea etorkizuna colores poses laztanez elkarri alaituz eguna ta salto kalera ta salto mundu berriren ameslari gara geuben izkutxiago ta ez gehiago beste guzti pareko eskubidea dugu amestu ta ametsak gauzatzeko piztu ditzagun hamar kandela bat gure urte bakoitzeko ta ospatzera lagun gehiago baldin badatoz hobeto. Baitaude oraindik pizteko atera bihotzetatik gero ta salto kalera ta salto mundu berriren ameslari gara geuben Oye, ¿Sí? ¿qué vas a mandar un WhatsApp a la novia o qué? No, tranquilo. No, sí, tranquilo. A ver si mañana.